denboraldi amaiera iritsi gara eta balorazio egiteko une iritsi da urtero bezala. Nola baloratzen duzu aurtengo zuen denboraldia? Bueno, urte guztixe hartxe bauzu, ez ona ez txarra. Azkenien korredoriek azkeneko hilabetetan bakarrik egin joguz lehengo eta bigarren urteko korredorekin eta zaila izen da oso gazti ez dieselako eta gaztiek egoten badiez ekipuen zaila da erregulartasun bat eukiki ez da, baina azkeneko bi hilabetiek nahiko onak izan diez, 10 lelekotan karrera asko egin juz, eta gero ikusten badozu Nafarroko itzulian Mateok beratzigarrenia ben, eta guretzat Nafarroko itzulia oso importantea da, eta bueno, balorazio azkenian txarra ez da, baina egixe da zarren korredoriek ekipoen zarrak lesinuek eta eukin jabez, eta guretzat oso zaila izan da proiekzio bat eukitia. Euskal Herriko egutegia oinarri hartuta, pausak eman dituzu eta batez ere lehenengo urtekoekin lan egite horrek gero fruituak etorkizunerako emango ditu, ez? Talde honen garrantziare bada, testuinguru guzti honentzat oinarri izatea. Bai, gure hori izaten da nahi duguna, ezta? Gaztiek hartu eta gero proiekzio bat eukitie 3-4 urtetan, baina badakigu Euskal Herrixen filial asko dauzela eta filial horiek indarra asko dekiela eta azkenien korredoriek kentzen dabiez eta ni uste dut buelta bat eman bide dela gauza hortara, ezta? Azkenien beste taldiek, filialak ez girenak hartzen duguz gaztiek, probatxo egiten duguz eta gero bigarren urtien, lelego urtien hemendik joeten indiez. Apurka pausuak ematen taldea ze norabideetan doa, oain? Bueno, datorren urteko plantilla guztize itxitxe dau, bakarri falta diez pare bat korredore eta klaru dekogu datorren urtien estrangerok etorroko diesela taldera eta beste pauso bat emango dugula taldieiz. Hemengo gaztiek etortzen badiez, gero joeten diez beste lekutara eta orduen klaru dekogu estrangerok ekarri eta beraiekin lanein. Filialak aipatu dituzu, dagoen errealitatea aipatuta, zentzua dauke 27ko edo afizionatu kategoria gaur egun? Dau moduen, ni uste dut ez, buelta bat eman behar diez. Ez dakit zelan, ez dakit ze buelta eman behar dan, baina buelta bat eman behar da. Jubilinetatik joeten diez ekipo kontinentalera eta World Tourreko taldiek ez ikusten ja amaterrak, orduen ni uste dut buelta bat eman behar dela. Bueno, Ibai, denboraldi amaierarekin batera, taldeen errepasoarekin hasi gara, eta zuei ere galdetu behar dizuegu ea zen jundan denboraldia. Egia esan denboraldi berria azkenen kategori berri baten, nahiko gorra izan da. Karrera asko, azkenen ritmoare altua, maila asko zaltua, eta pixka bukaera honta pixka nekauta iritsi gal naizta hasiera txukuna atea, gero udaran lanakin, hainbat gauztartekokin pixka gehiago kostatu zaitela ritmo hartzea, baina gero bukaeran azkeneko karrera hauek nahiko ondo ditun eta denboraldia ondo bukatzeukan. Taldeari indarra eman diozu, batez ere lehenengo urtekoa. Hoi da azkenen talde oso gaztea ginen aurten, hoi bagenekigun, eta horrek alde honak eta alde txarra ditu, alde txarra edo bintzat ezain argia zen oso gaztek izan da eta kategoria ez zaututa igual lasterketa batzutan gehiago kostatuko ditzegula, baina nahiko ondo juntzaigu eta egia esan taldea gazte izateko nik esan urteko balorazio nahiko txukuna. Maila handiko egutegia egiten duzue, Espainiako kopain gabe edo filialak izan gabe, maila honean ibili zarete, baina baita ere lasterketa honetan maila honean hori ere aipatzekoa dela. Hoi da, ez da azkenen, talde honek nahiz eta zuk esan ez bezala Kopa Espainiazko hertu, gero dauzka Extremaurako itzulia, Bidasoako eta Nafarroakoa, oso itzuli politiak izan die, batzutan maila hobegoa ino, bestetan txartxogoa, baina saiatu galik eta hoben egiten, eta talde bezala nik ez hori zen iztena esango nuen balorazio hona eta urte nahiko txukuna. Eta ze ikuspegi urrengo urterako? Urrengo urten, oraindik ez dago argi, ikusiko dugu pixkanaka urtean nola bukatze duen eta gero ateako ditu balorazioak. Aimar, denboraldi amaiera iristear gaude eta beti bezala talde guzti errepasoa egitea eskatzen ari gara, zure denboraldia nola junda? Egia da hasi ginela pixkat kategoriara oitzen, azkenian kategori berria, kilometro gehiago, baina bereziki maiatzetik aurrea
pertsonalki oso gustora gelditu naiz, ikusi lehenengo urtekoa izan da karrerak disputatzen ibili naizela. Hori, disputatze horretan sartzeak, supongo ganak emango zizuela. Taldeari lehenengo urtekoa eman diezu batez ere indar berri hori nola juntzarete talde honetan? Bai, hori esatezun bezala, azkenean taldea oso gaztia da, dauzkagu 7 txirrindulari lehenengo urtekoak, 2 bigarren urtekoak eta indegu jau da osoa korredore horiekin, eta azkenean bai nire, bai Mateo, bai Inaut, bai denon emaitzak lagundu dizkigu karrerak askoz gogo gehiokin disputatzea eta talde bezala uste ondo funtzionatu dugula. Bostak ere lortu dituzu udaran zehar, supongo horrek konfiantza emango zizula, eta lasterketen lehia horretan sartzea, aurrera pausua dela. Bai, esatezun bezala, azkenean hortxe sartzea bai top 5, top 10 lehenengo urteko izan da uste garrantzitsua dela, bereziki hurrengo urterako motivazio hartzeko, eta hori, generalen oso pozik. Hurrengo urtera begira zer? Bueno, oraindikan ez dakit, oraindikan denboraldia bukatzen ari naiz, eta dakidana da talde aldatuko dudala, baina oraindikan ez dakit nora joango naizen. Mila esker. Zuri.